Argazki kamera digital askok, argazkia lantzeko iragazkiak edo irudiak handitzeko aukerak eskaintzen dituzten arren. Argi dago, irudiak lantzeko modurik onena, irudiak lantzeko programak erabiltzea dela. Ikus dezagun zein diren, irudi digitalak lantzeko programa horiek eskaintzen dituzten aukerak. Dagoeneko, badakigu, argazki baten eremuaren sakonera oso dela garrantzitsua, ikusleari irudiko zer den garrantzizkoa eta zer ez adierazteko. Diafragmaren irekiduraren arabera, argazki kamerari jarri diogun objektiboaren arabera, eta argazkiaren elementu nagusiarekiko distantziaren arabera, eremuaren sakonera aldatu egiten dela ere, badakigu. Horregatik, angelu handiko objektiboz egindako argazkiek bakarrik eskain dezakete irudia oso-osorik fokaturik. Dena dela, argazki kamera digital batekin, angelu handiko objektiboen beharri gabe, elementu guztiak fokaturik dituen argazkia lor daiteke. Ikus ditzagun adibide batzuk. Argazki bateko elementu guztiak fokaturik agertzeko, tripode bat eta argazki kamera bat behar ditugu, besterik ez. Tripodea eta argazki kamera prest ditugula, hiru argazki egingo ditugu enkuadrea aldatu gabe. Fokatze gunea bakarrik aldatuko dugu. Gero, irudia lantzeko programarekin azken irudia osatuko dugu, hiru argazkien gune fokatuak uztartuz. Aukerako fokatzearen bitartez, irudiaren alderdi edo gune bat fokaturik izan dezakegu, eta gainerakoa nahasirik. Argazkia egiterakoan, zaila da eremuaren sakonera murriztea elementu bat fokaturik eta gainerakoak nahasirik ikusteko adina. Beraz, irudia lantzeko programa erabili beharko dugu berriro. Programarekin gure irudiari aukeratutako tokietan nahastu efektua aplikatuko diogu. Baina ez dugu ahaztu behar, benetako argazki batean, eremuaren sakonera progresiboa dela. Hau da, objektuen fokatze sentsazioa murriztu egiten dela fokatutako elementutik atzerantz eta aurrerantz. Hori da, beraz, nahastu efektua aplikatzerakoan kontuan izan behar duguna. Azken emaitzak benetako argazki baten itxura izatea nahi badugu. Zerua da, ia beti, paisaia gehien nabarmentzen duen elementua. Izan ere, argiak, tokiko formak eta koloreak nabarmentzen dituenez, paisaiaren mami bihurtzen da. Bestalde batetik, zerua da argazki digitaletan eraldatzeko edota ordezkatzeko aukera gehien eskaintzen duen elementuetako bat. Ikus ditzagun adibide batzuk. Esan beharrik ez dago, argazki bateko zerua eraldatzeko egin behar den lehenengo gauza, ura aukeratzea da. Hori eginda, aldaketak egiteko modurik errazena, haren tonuak aldatzea da. Horretarako, aski izango dugu programaren koloreak kontrolatzeko aginteak erabiltzea. Irudiak sinesgarria izan dadin, zeruaren eta lurraren artean tonu oreka erakutsi behar du. Beraz, lurra erakusten duen eremua aukeratuko dugu eta argitasuna, kontrastea, tonua eta saturazioa doituko ditugu.
Jakina, doitzeko aginte horiek irudiaren beste atal batzuk lantzeko ere erabil daitezke, beharrezkoa dela baderitzogu. Argi ikusten denez, zeru bat beste batez ordezkatzeko paisaia batean, hautatze agintea ezagutu eta moldez erabili behar da. Teknikoki egin behar dena zera da. Zeru aukeratu eta iruditik ezabatu. Jarraian, beste irudi bateko zeru aukeratu, kopiatu eta lehenengo irudian itsatsi. Ikus dezakezuen bezala, teknika ez da oso zaila, baina emaitza onak lortzeko derrigorrezkoa da hainbat gauza kontuan hartzea. Bi irudien tamaina eta bereizmena bat etorri behar dute. Eguzkiaren errainuen angelua eta itzalen norabidea bat etorri behar dute bi irudietan. Objektiboek erreproduzitzen duten perspektibak ez du irudia faltsutu behar. Azken aholku bat emango dizuet. Paisaien argazkiak gogoko badituzue, egin ezazue zeru bilduma bat, lurrarekin edo lurrik gabe, merezi du eta.